Omenaldi txiki haundi bat egin nahi dutzau hemen gura artien dagoen pertsona bati. Danok ezagutuko duzuena ondo, zekago, badago jendea urte baten, bi urtetan, ba, gauza marabillosoak egiten dituena. Baina urterik urte, urte pasaute, urte getorri eta jun, eta gauza ederra gehien, ba, hoietako bada aroma, por ejemplo. Eta, baitu zenako liburu, beste urteta gero. Baina beste bat bebadoka gu hemen. Bai, txistulari egunien beti personaren bat ekora ipatzen dugu. Eta urten, ba, Elorriora etorri gainez kontzertu emoten, ezin jogu aztu Elorrioko izia. Egin bat urtetan, irakasli izendana, txistuko irakasli izendana, eta horren be, jarraitzen txistu irakasle izeten jarraitzen dauena. Orduen, mesedez hemenatzien deku, eta datorrela izia. Pasetatik, baina zuek beste paseta askotatik seguro asko eta hobeto. Eta dan honi zenien, ba, aroman liburuen bertso batzu idatzi dugu, da kantabeko dugu, ia gustatzen gatu zen. Gure itziar eguren lili polit tatxegina zeure herriaren alde horren beste lan egina. Ezkertu nahian urte luzetan egindako alegina. Gaur izendatzen zaitugu gure Gazteluko erregina. Itziar bihurtu zara, herri oso baten ama. Txistularien arteko izena eta izana. Liburu hauta musu askorekin pozik gatoz zure gana. Ezkertu nahian beste ongatik mimoz egin duzun lana. Bueno, eta emendakia txiki hau amaitzeko, atzo hemen aurkeztu gendu liburu, irurogei urte, txistulari egunen irurogei urte, dano txistulari guztiok eta parte hartu dugun guztiok izenpetute Iziarri eskaintzen dutxogu bihotz-bihotzez. Iziar, hemendeko esu liburu eta zehoz ere esan gure gozu, mikrofonu ezabalik. Agustan hartzik,